mutiko guztiek ez dakate aukera hau, eta haiek ez dakit nola, baina ulertu ez, baina sentitu ditute. Ez, mutiko guztiek ez dute mutila hots bikainez osatutako abesbatza baten abesteko aukera. EASO eskolania osatzen duten mutikoek aldiz bai, eta horren jakitun dira EASO eskolaniakoak. Eskolania 1982an sortu zen EASO musika eskolaren babesean. Ordutik abesbatza musika bere interpretazio maila gorenera eraman duen abesbatza bat da. Erreferente Euskal Herrian eta erreferente kanpoan ere. Ematezun zerbait berezia bezala. Ez dakit, nekon kuriosidadea musikagatik eta asko gustatzen zait. Hemen daramatzat 4 urte, eta beste 4 solfeon ere bai. Asko gustatzen musika? Bai. Zergatik? Divertitzen naiz. Nik uste ez bazitzaidala gustatzen kora ez nintzen hemen egongo. Gaina hemen lagunak dazkat eta bestea gustatzen zait. Hemeretzigarren mendeko meza bat interpretatu dute besteak beste Oñatiko Santana antzokian. Michael Haydnen meza bat, Marife Nogales eta Ana Otxoa bakarlariekin batera. Baina hor bakarrik ez, EASO musika eskolan ere izan gara, eskolaniaren entxegu baten. Hona hemen EASO eskolania, mutila hotsez osatzen den Euskal Herriko abesbatza bakarrenetarikoa. Gorka Miranda zuzendariak azaldu digu nola lortu duten kalitate horretako abesbatza bat egitea. Lehenengo sekretua haiek etorri behar dira hona gustora. Eta hori da, bereiekin egiten dugun lana lehenengo edo bigarren urte horietan. 8 behatzi urterekin hori. Oinarritzen ditugun oinarrizko helburu horiek, ez? Hemen disfrutatu, bere gorputza, bere ahotsa ezagutu eta dinamika horretan sartu. Gero ja, pixkanaka, bigarren urte bete ondoren, ja azten gara programa beste beharrak betetzen, ez? Pues, ja, adibidez, programa espezifiko bat, Hayden, adibidez, gaur entzun duguna da Michael Haydenen mesa bat, nahiko potentea, eta hori egia da, ez da aurren koroek normalen abesten duten repertorioa. Baina, zuk azaltzen baldin dituzu ondo eta adierazten diozu, ondo, benetan zein den programa honek duen balorea, haiek hartzen dute. Mutikoek eta neskatuek ez dira tontuak. Eta batzutan, ez dakit, musika edo olako plantamenduak usten ditugun programazio bereziagoak aparte eta ez. Egia da, igual, mesa bat edo programa hau haiek ulertzeko egin behar dituzun esfortzu handiak, ez? Baina behin azaldu ondoren hori haiek hartzen dute. Nire ikastolako lagun bat, ni baina urte bat handiagoa, hemen abeste zuen, ja ez dago juntzen ezakize bat. Eta, ezakit, etorren nintzen behin probatzea eta gustatu zitzaidan. Musika egiten denez, probatzea dizute hau txaber edo erabili daiteken edo baliadun. Orduan, esatzea dizute neba ez etortzeko honea probak egitera eta sartzen zeran. Bai, hasieran bai, nire aitak eta lagundu zaten apuntatzen, baina orain ja ez, korera apuntatuko nintzateke. Ahotsaren berezitasun hori ez. Bakizu nola mutikoen ahotsa, desarrollo fisiologikoarekin nola aldatu egingo da. Eta horrek ekartzen dizkigu arazo batzuk, ez? Joan behar gara pixkat presaka, eta gero ere bukaera hori ez dala homogeneoa. Baitu bere momentuak, eta nahiko
nahiko, denbora zaila da, ez? Hori da lehenko gauza, eta gero beste alde batetik mutikoen dinamika berezia da. Adibidez, hemen errezagoa mantentzen dian batez ere elkartuak, 8 edo 9 urtetako mutiko batek jolasteko, lana egiteko, 14-15 urteko beste urteko mutiko batekin oso ondo moldatzen dira. Neskekin beste arazo hori konpondu egin behar du. Hor, nesken korak banatuak daude 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Baina hori elkartzeko zailagoa da. Adibidez, mutikoekin igual kanpora joaten zarenean, bidaiaren bat egiten baldin moduzu, antolatu behar duzun une batzukola haiek jolasteko eta barrez, erraz egiten duzu hau. Nola, hartzen duzu baloi bat, pum, bota, eta hor dena nahaztua. Neskekin desberdina da. Gea lagunak kanpoan naiz barruan eta juntatu gea abesteko. Astean 3 egunetan etortzen gera, 6 eta 4 7:30 eta hor lehenengo minutuetan ahotsa berotzen dugu eta gero kantatzen hasten gara. Bi gauza bilatu behar dugu, lehenengo hori berezitasun hori, guk lortzen baldin modu, prestatzen baldin modu repertorio berezi bat, segurazki okiko ditugun aukera gehiago repertorio hori saltzeko edo behintzat eskaintzeko. Hori lehenengo gauza, hori da merkatuen legea. Gero bestalde batetik hori, nola mutikoak dira, hor dakagu zentzu musikologiko bat, beraiekin bereziki prestatu dagoen repertorio bat lantzeko. Baina azken finean, nor markatzen dizkizu, pauta horiek, abesbatzaren egoera eta funtzionamenduak. Hola da. Eta denetik, opera, musika moderno, musikal bat egin genuen adibidez, diskak grabatu, pelikulak, denetik. Prestatzen misa bat, Haidenena, abestu dugula ja Madriden zati bat, Ordizian, Oñaten eta Azkoitin. Abestuko dugula Quincenan, bai. Denak gustatzen zaizkit asko, batez ere azken aurreneko kontzertua egin genura eliza batean eta jende asko etorri zen eta asko gustatzen zaigun. Hasieratik jatzen dian parametro batzuk nahiko tinko, entzun behar dela, beti azalpen guztiak, belarriarekin ibili behar gara. Aldi berean, belarria jartzen baldin badugu, zer lortzen duzu? Isiltasuna. Batzuetan eskoletan beti gabiltza, isilik, ez, entzun. Eta lortzen dituzun bi helburu hori, ez? Entzumen aktiboa, hori da, nahita nahi ez, hemen hasiera-hasieratik lantzen dena, eta behin lortu ondoren, kasu, lan guztia egina.
bere instrumentu ezagutu, repertorio berezi bat landu, eta bakoitzak duen abesteko ahalmen hori atera. Horren ondorioa zer ekartzen dugu, esperientzia oso politak. Pentsa, hemen taldetik datorren uda honetan, 3 egingo dute La Flauta Mágica, Mozarten opera, eta hor dira 3 bakarlari. Eta egongo dira opera bat egiten, bakarlari modun, baina ze urterekin, 11 urterekin, adibidez, txiki-txikiekin, 8 eta 9 urtekoekin, joan den aztenok egin gure lehenengo ensaio, Orkestra Sinfonika da Euskadi, eta Txirribirri eta Txiribiton. Baina, beraientzat hori da, Txirribirri eta Txiribiton, baina Orkestra Sinfonika da Euskadi. Hor, ja, maizuekin egin dugun lana, eta beraientzat ez dakit, hor ateratzen dituzten esperientziak oso erakargarriak, oso erakargarriak dira. Batzutan egin ez dira kontuatzen, baina hor zer erortzen dan, eta igual hemendik 10, 15, 20 urte barru, fijo, kontu dira, iba, zer egin nuen garai hartan eta. Hautsa aldatu arte hemen egotea, eta gero jarraitu nahi balin badet, gizonen korora.